Hemen txeguzkia gartzeu, baino pare bat anta hasi dia. Ez dakit gaur arratzaldean segiro ingoun, baina nik gure gonbidatuari galdetuko diot, mugigorran baino fede gehiago dudalako beregan. Arnaiz Fernandez dator kozinatzera. Eguraldi iragarlea da, eta telebista kanal askotxotan ikusiko zenuten zer eguraldi egingo duen esaten. Arnaitzek baldintzatu egiten gaitu. Jaka jarri edo ez jarri. Euritakoarekin edo euritakori gabe atera. Hondartzara joan, ala ez joan. Bere iragarpenaren arabera erabakitzen dugu. Gaurko errezeta ordea nik erabaki du. Edo zein eguraldirekin jan daiteke. Berdin da euria, elurra edo kaskabarra egiten badu ere. Fogonerua beti dago goxua. Getariako Amona Maria delikatezen dendan eskaintzen dituzten produktuak ere, goxo askoak daude. Denda izateaz gain, taberna ere bada, eta bertako 3 pintxo dastatzeko aukera ere izango dugu. Ondoren Nafarroara joango gara. San Adrianera Andonirekin basaranak biltzera. Fruitu honekin patxarana nola egiten den erakutziko digu. Eguraldi iragarleek asmatzen ez dutenean asarretu iten gea, baina eraman gote dute boltsikoan erreklamazio horririkan. Oain galdetuko jo. Kaixo lagunak, eguerdion. Aber, Arnaitz, ze giro eukiko jago gaur arratzaldian? Zene duzu, eguzkia, euria edo zena ego duzu? Hori Euskal Herrian tanez izekau egun berdinean, ez da? Dirudia eguzki izango dugula, beraz, lase eguzki. Ondo, tanta pare bat ikusizkia eta arratzaldian arrantzana egun desan, aber ateritzeun, oza, ateringoik. Bai. Ona. Nitaz fidatzen baldin mazara, lase egon zaitez. Noski bait, eta ez gutxi. Eta askotan nite dizkie galdera hauek. Bai, igo gaiuan batez ere. Bai, Bai. Baina, bueno, askotan isobaran mapak ateratzeko gogoak ematen zaizkit, baina, bueno. Bai, eta hor, erreklamazio horriak eramatituzu ez baizu asmatzen norbait izateko sinatzeko nahi badu? Amaitu zaizkit dagoeneko. Amaitu zaizkit. Horriak. Home, adibidez, igualdian Madrilen igual errexu izango, hemen igual girua nahaztu hoek, ez da? Bai, Euskal Herrian askoz nahaziagoa da, beraz, hemen akats egiteko aukera gehiago dauzkan. Madrilen askoz errezago. Baina esatezu eguzki eta laino eta ja beti asmatzen, no? Listo, hori da, obrena. Bueno, ikusiko zu, errezeta bikaina ingo deu, fogonero ingo deu, ikusiko zu, fogoneroa da, Bakalion familiko arrai bat, iparraldetik dator, baina iparraldetikan, han ibiltzea kontrakorrenten horri gerian, eta horregatik etortzea hola, sustantzia askokin, koipe piakin, tertsitua da bere eragila, baina oso aproposa jateko eta oso nutritiboa. Eta gaur ingo deu, bai fogonerua, ikusiko zu irugilarrakin, hemen ingo deu emulsio bat, hemen baratzuia prejitu, eta hor beste emulsio bat. Guantxe garatuko izuet errezeta. Bueno, lagunak, eta Arnai, garatu ingo den momentu batean pixka gehiago errezta, bale? Ikusiko zu, hemen ingo deuna da, bakailu, fogoneruai, kenduko jo hemen pusketa bat. Bueno, betu, fogonerua, bakailua esatu dela jendia, baina azkenian bakailuan antzadakan, da esatia como ez, egalusia, no? Atuntxurilla. Baina atundanak ez dia, egalusiak. Haure dia, bakailuan familikoak, panekan familikoak, hemen harrapatzen diare bai abadejuak, handesak, marukak, da diala familikoak. Ur hotzetakoak dia, oso aragi hona daka, eta hau da berezitki garaiontakua. Eta hemen ingo diuna da, bustanak endu, bustanan pusketa datuko du lomito bat, ingo diuna da, nirugiarretan bildu, prejitu puntu bat eman, eta prejitu puntu horita gero, hemen esan dizutena batzu jaingoitu oliotan gorritu, gero hemendik hartuko deu 3 gorringuak, eta batzu joiek olioa erabiliko deu, eta gorringuak emulsio bat iteko. Jarriko dio holandesa bat izango basan bezala, ja behin prejituta dokaunian gainetikan, eta hori ingo deu labian bukatu gratinatzen. Vale, arraia listo. Beste alde batetikan ingoitugu hemen baratzuri freskoak ingoitugu ondo garbitu, erditikan luzeaska iriki, igual erditikan moztu, eta prejitu baitare. Eta hemen ingo dugu, beste emulsio bat, ingo deuna da, piperra labian sartu, erre,
Gero ingo dugu atea, pipaketak kendu, azalak kendu, garbi utzi, baratzu jale batekin, da ospinakin, eta olioakin, emulsiotxo batin, lagungarri bezala. Errez. Ados? Errez? Zemuz moldatzea izukaldian, abilia laiz, ibiltzea laiz. Ba, ez asko, egia. Ez asko? Beraz, gaur ona ikastera etorri. Ikastera, gustatzen zaiteko hori. Bueno, errez jarriko ja, lanpare bat jarriko ja, bitu, batzu ja, hemen dakat eta horre bai, hemen berditut 3-4 ale, eta hor bat. Hemen dikan hartzen baituzu eta 5 ale ateatzen baituzu eta 5 zuritu. Venga. Batzu pregitzen jarriko ditugu, eta gero bestiak emulsioak erabiliko ditugu. Ta ni arraia garbitzen hasiko naiz, bale? Primeran. Bueno, eta aldi berian, ez da idak, nola hasi itzan historio honekin, nola intzea eguraldi irakarle. Ba, egia esan, txikitatik hasi nintzen dagoeneko eguraldi iragarpenak egiten, Bai. eta gutxinaka, komunikabide ezberdinetatik deitu zidaten, eta, ETB-en hasi nintzen, adibidez, atera kontuak saioan, Vale. eta gutxinaka, liburuak irakurri, eta zaletasuna gero eta handiagoa bihurtu zen. Eta nola txikitatean gustatzaiki Ba, ez dakit. iragarle izatia? Batez ere nik uste dut, Eguraldiana gainean justu? Bai, elur malutak erortzen ikusten dituen, eta ni, enbobatuta ez geratzen nintzen lehiondoan, eta, horrela sortu zen ikustu dute afizioa, nire gurasok esaten dute, nire jaiotegunean, elurra egiten zuela. Bai, Agian hortik datoragian. Zehaiz, abendukoa, Abendukoa, Bai. Vale. Eta orduan, ja, elurrakin jaio ditzan, da, ja, esan, hau zer dek, hemen zehozesekak zer ikusi honek. Bai, eta gero, fisika ikasten hasi nintzen, nik uste dut hori izan zela agian pausorik, agian garrantzitsuena, ez? Fisika ikasten sartzen zarenean, azkenean, naturaren fenomenoak ulertzen saiatzen zara, eta azkenean, A ber, eta kontatu jak zer ikusi zekaken fisikak naturaren fenomenoakin. Pentsa ezazu, azkenean guk, atmosfera batean bizi garela, eta bertan, airea daukagula, eta aireak bere dinamika dauzka, eta fisikak ikasten ditu fenomeno horiek. Eta, hortik aurrera ja, meteorologia kontuak, fluidoen fisika eta aztertzen ditu, eta hortik aurrera, iragarpenak egiten hasi behar zara, eta, gutxinaka, hasi nintzen, ikasketoik egiten, nire iragarpen propioak egiten, eta, azkenean, hemen gaude... Hori adibidez nik, bere buruan, honi konta pentsatzea dena esaten dezu, jope, egia esan, girua da otorrenian, nola asmatzen dezue zer datorren, zer retorriko dan? Pizka taula badao segun nola daun borraska, beste borraskak ze tendentzia hartu duten, edo... Ez, gaur egun, fisikak aztertzen ditu atmosferaren dinamiko ekuazioak, baina ekuazioek ez ditugu guk ebazten, ez? Hori ordenagailu superpotente batzuk ebazten dituzte, eta hortik aurrera eredu meteorologiko ezberdinak dauzkagu, eta guk azten ditugu ezetasuna, presio atmosferikoa, haizea, nondik datorren, eta guzti horrekin azkenean, guk iragarpen egiten dugu, baina egia esan, ezin dugu egunean beti asmatu, ez? Beti oten dia gauza desberdinak, o gauza pasa daitezkenak, ez da? Hori da, eta batez ere hemen Euskal Herrian, ez? Egun batetik bestera eguraldia asko aldatzen. Nik egia esan betu galdera bat ingo zute, hemen Euskal Herrian egoaizia daunean, zeratikan kostatzen asmatzia, ez? O esatea eurila datorrela meino ez da etortzen. Agian buruko mina ematen digulako, ez? Buruko mina ematen egoaiziak. Baina... Non nik usten dut, egoaiziakin niten dala kale gehiena, alda? Onere irudipenak dira. Ez, esango nuke batez ere elurrarekin eta ekaitzekin, zergatik, ekaitzak, elurrak eta, eskala oso txikiko fenomenoak dira askotan, eta asmatzea justo non eroriko den, eta non elurra pilatuko den, ez da batera erraza, eta ekaitzekin berdina, Ekaitz bat eror daiteke Donostin, eta Zumaian adibidez, eguzkia eduki, batez ere udan, gertatzen da. Ordan, ez da inerreza, fenomeno horiek batez ere nahiko komplikatuak dira asmatzeko. Vale, orduan zaiena horiek izaten dira, ekaiztuak eta egun pixka gogorrak izaten dira zaienak. Naziak, antizikloia daukagunean, eguzkia daukagunean, nahiko erreza, ez, azkenean, temperaturak agian alda daitezke pixka bat, zuk esan 20 graduko maksima izango dugula, eta gero 19 izan, baina, orokorrean asko zerrezagoa da hori, ekaitz bat edo borraska datorrenean. Gero beste gauza bat, ja hemen zaudela eta fenomeno bat dala gure enbatak, hemen sortzen dian enbatak, ez da? Esaten du diala fenomeno batzuk, antzeko gauzak pasatzen diala munduan, baina hemengoa berezi dala hemengua, ez da? Bai, pentsazazu, Bizkaiko golkoan daukagula, berezitasun hori, ez? Itxasoan, batez ere, udan gertatzen den fenomeno bat da, eta, eguzkia daukagune eta egun oso beroak, justo lurrazalean, temperaturak asko egiten dute gora, batzutan 35 gradutik gora, baina, gero, batean,
hor aireak gora egiten du, bero horren ondorioz, eta orduan utxune bat sortzen du, ez? Aireak gora egiten duenean. Orduan, bapatean sartzen da itxasotik, eta fenomeno hori oso kuriosoa da. Vale, Eta ben Euskal Herrian nik ulertzeko, berua sortzen dek, gora juten dek, eta hor utzune bat atorrenean, rak! Hoixe da. Zeo zetortzen atoa letxe. Hor, beroa sortuko duzu, eta konbekzio korrente bat sortuko duzu, eta ikusten duzu nola bat askotan, urlurruna ez, gora egiten duen, fenomeno gutxi gora berdina da. Aireak gora egiten du, orduan utxune bat sortu, eta beste leku batetik etorri behar da aire hori, eta nondik, baitzazotik sartzen da. Vale, ona. Egia esan, hori, salautzen oso famatu, Ikusten jendia sombrillakin egan, toallakin, bestia. Dana malekoia, dana jente diskutatzea, dana Area, pegira, eta bai. Esatea, latzak, guk somatzen, deu, pizka zauztarrak, getaia behira balima gaude, somatzen zuzetu, esperientzia. Hau, 5 minutuan, 3 minutuan hemen dago. Eta ja, zu diskutatzea, baina jendia ondantzan. Esperientziak ez daukanak, hor geratuko da, eta bero, sorpresa, Oidek. Bueno, hemen jarriko deuna da. 3 erditikan moztu. Hola, erditikan moztu, hemen jarriko dugu oliotan, eta ingo dugu olio horrei, batzuri zaporia eman, da batzu jare bai pixkat. Koloreztatu. Erditik holan, ez? Oso ondo, ikain. Bale, eta adibidez, gaur egun, nik beti, gu arrantza zalia naiz, zurlariare bai, mendira gustatzen jutiare bai, orduan beti gaude giruai beira. Giruai, borrazkai, itxasuai, eta badakit beti, biegun lehen jartzeuna, urrengo gunean zein goun, gaur egun ja oso asmatuta, ja jakiten da ia. Baina, zenbat egun lehen jakin aldan, duk zu esaten zuen, 15 egun barru hau ingo, eta esaten zu. Ez du zertarako balio, iragarpen horiek ez dute zertarako balio. Eskerrik asko. Giro antiziklonikoan bai agian, 6-7 egunetan agian fidagarritasuna neko altua da, baina askotan euriarentzako dudak baldin badaude, 3 egunetetik aurrera ez du zertarako balio. Eta udan bertan, ordu batzutarako iragarpenak ez du zertarako balio, batez ere, ekaitzak dauden momentuan, ez? Moduan, toki batean eror daitezke eta bestian ez. Bueno, hemen txegea, ja jarri dugu olioa martxan, baratzuriekin, bai, gure lehenengo emulsio egiteko gero hemen gainen jartzeko, eta hau ikusi, zuin bierden inde momia bat bezala bildu, eta ingo dugu, prejitu. Koipei gabe, beak sortatuko un koipiakin ingo dugu. Hori bai, ez dugu asko inbiar. Ingo dugu, alde batetik gorritu, bestetik gorritu, atera zeakeo labian emulsioakin bukatuko daite, bale? Bueno, eta gero, beste galdera daka, temporen historia, temporakoiek. Fidagarriak aldia, Tempora famatuak. Parreguriatan ateatzea izugu ze. Ez daukate oinarri zientifikorik, beraz nik ez dut horrelakorik erabiltzen, baina, beti esaten dudana, ez? Nekazal munduan, bertan lan egiten duten jendeak, asko daki naturari buruz, eta naturan seinaleak daude beti, ez? Adibidez, nik beti esaten dut, normalean, hegazkinek beren arrastoak usten dituztenean horrek zer esan nahi du, arrazoi fisikoa dauka, ez? Aire hotza dagoela altueran, eta orduan euria etor daitekelaren esan nahia da, baina temporek ez daukate oinarri zientifikorik, eta orduan ni ez dut horrelakorik erabiltzen, eta beraz, batzutan, asma dezakete, baina kasualitatea dira esango du. Ni behintzat, oinarri zientifikoa daukaten iragarpenetan fiatuko naiz beti. Eta hori nire gomendio. Eta nola da zientifikoan, zertan oinarritzen esaten zientifikamente esatean bezala? Bueno, esan dizuana, ez? Fizikak azkenean ezagutzen ditu atmosferaren dinamika jarraitzen duten ekuazioak, behin horiek ebatzita, eredu meteorologikoak dauzkagu, horiek aztertu, eta guk, meteorologoak hori egiten dugu, ez? Horiek, aztertu eta horrekin iragarpen egin, baita esperientzia garrantzitsua da, ez da berdina ezagutzen ez duzun lurralde baten iragarpen egitea, edo ezagutzen duzun lurralde baten iragarpen egitea. Beti erretxago egitea, eta bakizu ze gertatu izan dan, hori gertatu zanean, eta beste galderatxo bat, hartzai hauek esaten duenak, udaberrin segun ze pasadan, udan ze pasakoan, honepa aldaka zer ikusikan. Esan dizu dana, izan daiteke uda oso beroa izatea, eta askok esaten dute, ez? Negua, oso hotza izango da, ez du horrela izan behar. Uda oso beroa izan daiteke, eta neguare bai, beroa izatea. Beraz, asmatzen baldin badute kasualitatea. Bueno, hemen dakagu, martxan, hau hemen txautziko deu, igual zaigu pixkat ostutzia, gero emulsio egiten deunean gainetik botako dio, eta labian sartuko deu bukaeran, bakarrikan 5 minutu ikusiezu, barrutikan pixka gordina utzi deula. Eta bakarrik minututxo bat izan da, Pare bat minutu alde bakoitzetik, hau azala gorritzia eta pixkat itia. Eta hor ja bere koipek zapore eman dio, eta hemen batzuiak martxan dazkau, eta ja lehenengo urratza, indeu. Eta bitartian jungo da getairaino. Getaian dago Amona Maria. Ikusiko zu eze delikatezen txukuna, eta hortxe dago Amaia zuei atenditzen.
berezin bat, baina ematen dugu aukera bertan dastatzekoa hemen saltzen deunen produktua deskortxe batekin. Eta da aukera bertan barruan konsumitzeko eta baita terrazan ere. Zer daka hau ona izugarrizko pista dazkaula. Itxasoi begira, barkuak nola sartzen dian, eta garrantzia handienetako bat ematen dena da produktuen kalidadiai. Eta horrekin ematen dugu aukera, igual razillon batzuk, edo pintxon batzuk, edo lako zerbait hemen aukera eukitzea dastatzekoa. Gero bestaletikan gure fuertina bertako produktu esan da, dia atuna, antxuga eta txakonina. Getaiko gauzik importantzenetako bada. Gero dazkau baita ere janak ibai gain jatetxiak egiten ditunak, eta dakazu aukera erosteko edo bertan konsumitzekoa. Eta adibide batzuk saiatuko naiz prestatzen, jendeak ikusi dezala. Aurkezten dizuet Jasan, guri launtzen diuna sukaldean pintxoak eta prestatzen. Zatitzen hasiko naiz patata hau, Arabako patata, bertakoa. Eta ingoitugu pare bat pintxo, patatonen gainean ingo dut orillo pixkat bota, tanta bana, pasta pixkat jarriko dio, olarruare jarriko dio gainetikan, bertako larrua, Eta geho, botako dio pimientoi pixkat gainetikan. Hau da bestera diferentia, bai pasta jateko, bai olarrua jateko, baina beti produktuei garrantzia emanez. Oango ondan ingo dugu beste pintxo berezin bat, ogi desberdin batekin, matz pasana, arandanuena eta pepitakin. Torren gainean foa pixkat jarriko dugu, baita ere dago aukera ipintzekoa rileta da atien aragila, zatiak, pimentoiakin gainetikan. Eta bukatzeko, hemen daude bolita batzuk bezala ardua Pedro Ximenezena, hori hauan sartzen duntzunean lertu iten da. Eta honek beste sabore bat desberdin ematen dio produktuai. Ez da, saia iteko etxian, eta hau da gure pintxo izarra. Eta egiten da kristalesko ogiak, atuna eta antxuakin. Kristalesko ogila da ogi berezi bat, illa mamik ez dakana eta illa dana da azalera. Urran iten da momentuan labian, indageo iten deu erditikan zatitzen juten geha, olioa, olibarkua bota, bitan, gatza maldon beste pixkat, antxoi olioakin bakarrikan nahiko izango litzake eta egaluzien, baita ere. Orduan jarriko deu, kristalesko gibakoitzan, atuna zati bana, antxuakin, eta hau da gure pintxo izarra, gehienetako bat saltzen dana. Importantia da, bertako produktua dela eta kalitatezkoa. Joseba, hau zuretzako gu prestatutako pintxoak eta nahi desunean etorri Amona Maria delikatesea pintxoak dastatzea. Agur! Aupa Maia, aupa Jasan eta aupa Kuadrilla. Earra familia iten dezuena, aupa Amona Maria, leku txukuna, Oso txukuna. Eta bizta, esan du bezala, bizta, ze pintxito, bertako produktuak. Egia esan horreak, antxua bajan, da txakolear bajan, nauzi, oso ondo. Eta gero, paskalduta nahi tegun jendeak, pikoteo, gero gozo gintza pixkate dukitzeu, pin-pam-pun, eta danak aurrea. Oso ondo, eskerrik asko, eta horrela jarraitu. Gu gurian jarraituko dugu. Bueno, hemen txedakau, fogonerua ja listo. Inbiar ditugu bi gauza, bat, emulsioa piperrana, alde batetikan, eta beste emulsioa batzuiana. Betu hemen, batzuia ja, ze kolore hartu duen, zukindako batzuiak, baina hau bain bai, emulsioa iteko ostu inbiar dugu, bai o bai. Bai, hemen txutziko dugu, ostutzen, zatikan ez bada ostutzen, botako dugu gorringotara, eta gorringoak gogortu ingo dira. Eta inbiar dugu, lasai, holandesa antzeko bat. Bueno, zuri jarriko izut, piperra garbitzen, bale? Piperra ja ostu da, egon da, berez, 40 minutu, guk hemen badakizu magia iten deula, eta hemen txedakau egosita. Hemen, behitu, inbiar dugu, azalak endu eta pepitak endu, bale? Eta gero, aragila botako dugu, honea xe, bale? Eta hemen, erresa da, ondo erreta da honean, azala behitu, errezkentze zaio, bale? Orduan, hemen txedakazu zaborra botatzeko, hemen iskina hon jarri eta gero botako dugu, azalak entzen jun, azalak entzen duzunean barruan pepita dazka, pepitak ebaik endu, eta aragidana hemen jarriko dugu, bale? Oso ondo. Hoi zure kontu, eta ni jungo naiz, hau ese garbitzen. Bale, hemen txedazkau, baratzuri freskuak, azalak enduko jo gaurrenengua, eta gero erditik zatituko ditugu prejitzeko. Bueno, eta arnaitz,
asuntua da eguneroko klima. Baina beste histori badao hemen nei behintzat larritzitena, dala klima aldaketa, ezta? Klima aldaketan bai sartzen dezu eskua, asko Bai. kontrolatzen zu, ezta? Bueno, ni gehiago meteorologia, ez? Baina, Meteorologia. bai azkenean, klima aldaketa batez ere, azken urteetan, ez? Oso garrantzitsua bihurtzen nahi den gai bat dela, eta, kezkatzen hauen gai bat da, klima aldaketa, ez dakit... Garbi dago aldatzen nahi dala klima, ezta? Bai, batez ere, ikusten nahi garelakoz, nola fenomeno, deigarriak diren fenomenoiek, elurte izugarriak, lehorteak, euriteak, eta horrelakoak beti gertatu egin dira, baina ikusten nahi gara nola azken urteetan, Gehiago. batez ere hori maiztasun, fenomeno hauen maiztasuna asko handitzen ari dela. Hor dago, nik uste dut problemaren, gakoa, ez, maiztasuna. Eta garbi da orduan hemendik aurre aukiko ditugula muturreko klima gehiago. Basamortuago, olotan hotz gehiago. Hainbat iragarpen daude, hainbat simulazio klimatiko eta gehienek hori esaten dute, ez? Nolabait fenomeno hauen maiztasuna handituko dela eta lehorrak diren klimak gero eta lehorrago bihurtuko direla eta hotzak diren klimak gero eta hotzago edo euriteak gero eta askoz handiagoak izango direla. Eta horrek ez du esan nahi, adibidez, hemen bataz besteko temperaturak gora egiten baldin badu, elurterik ez direla egongo. Eta Neguan ingo berdin, edo igual okerragoak momentu batzuk. edo beroagoak, baina batean oste izugarria etorriko dela. Orduan, hori da simulazio klimatikoek esaten dutena. Ikusiko gu zer gertatzen. Oantxea idea gaina Glasgowen, ezta? Klima aldaketaren biltzarra martxan dago eta iritsiko, zehose? Bai, azken finean, klima aldaketa behintzat gutxitzeko, egin behar dena bada, mundu osoko gobernuek dioxido karbono eta emisioak gutxitu. Zen, ikusita dagoeneko ezin izango dugula ekidin 1,5 graduko temperatura, bataz besteko temperatura igotzea, baina egin dezakeguna da emisioien murrizketarekin, nolabait 2-3 gradu ez igotzea. Beraz, ea erabakiren bat hartzen duten. Eta orduan garbi dago gizakian inpaktuak gara idala temperatura hori igoarazten, bai, ezta? Bai, azken finean hori izan dakoa, emisio horiek gutxitu egin behar ditugu bestela, horrela jarraituko dugu, ez? Bataz besteko temperatura igotzen, eta temperatura igotzen baldin bada, izotza gero eta gutxiago izango dugu planetan, izotzak badauka albedo bada batez ere eguzki irradiazioa reflexatzeko, ez, almena, eta hori ez baldin badaukagu, temperatura orduan eta gehiago. Orduan, dena ikusten duzunez badago erlazionatuta, orduan. Ea zer erabaki hartzen dituzten, baina, ikusiko gu azken bileretan ez dira oso ongi atera, baina ikusiko gu zertatzen. Zeo zein gogue, eta gero inbiar deuna da guge kasuin, eta danon artean bultzatzen badeu, zeo zein godeu, ez da? Bai, ez da, batez ere hori gobernuen kontua da, baina, guk ere bai, nolabait baita egin ditzakegu. Eta oso garrantzitsua esan dezuna eta egiten nahi diana da denak erabaki berian jutia, ez da? Adibidez, ez badia ruralde guztik leku berea bultzatzen jarraitzen, batzuk baita bestiak ez dakize, azkenian... Hori da. Mundu osoak erantzun behar du problema honi eta herrialde oso garrantzitsua eta estatu batuak esaten baldin badu ez, oker, goaz, ez? Azkenean mundu osoko erantzun bat izan behar da. Joseba, ezakit, nik hau garbitu egin dut gutxi gora bera, ezakit. Guain, egote ditu pepita bastante. Barruan ere bai? Bale. Iriki jokola. Bale. Eta guain, betu zake. Arzek tira bat. Betu, bihatzakin nola itendek. Kentzen dio pepitak eta danak, ez dakendu aldia. Bale. Eta hoia, barroa. Bale. Oso ondo. Bueno, eta adibidez, guain palman gertatzen aidan Sumendian arira. Hor, labak badaka gu kanpoko temperaturakin zer ikusi ikan? Ez. Magmak, magma da barron da honian, gero da laba ateatzen danean, ez da? Bai. Ez dakit ondoin nahi zen. Baina temperatura igotzen da batez ere, hortik oso gertu, ez? Labaren ondoan dauden zonaldeak, horiek, temperatura pixkat igotzen da labaren ondorioz, baina orokorrean atmosferan daukan eragin handina batez ere bada, sortzen den odei hori, ez? Odei beltz hori, eta historian zehar, sumendi askok sortu dute klima aldaketak ere bai, kasu honetan oso sumendi txikia da, eta bez ez du eraginik izango, baina batez ere hori kutsadurak eta sortzen du batez ere betatik gertu. Eta igual, zuk esan desuna, ez da? Igual, gehiago, depende kasu guen esku garbitzeko, igual, gehiago aldatu sumendiak gure klima guk beria baina, ez da? Bai, hori da, sumendiak azkenean fenomeno geologikoak dira, eta guk ez daukagu bertan eragiteko, almenik, ez? Baina... Zorionez. Eskerrak. Zorionez.
bestelare hor ingo genuen zerbait. Bueno, hemen dingo deuna da, guain hemen. Gorringo kateak oitut, alde batetik, eta zuringoak bestian lagakoitut. Bale? Baitu, hemen txe zuringo lagakoitugu, gordin goitugu, beste zertako erabili nahi baitugu. Hemen txe zuringok, eta hemen gorringok. Bale. Horrelaxe, eta horrelaxe. Bat, iepala. Abonea, bi eta iru. Zer musuazu hor, txukun eta garbi, ezta? Bai, deno. Hor baratzuri bat ustet gleno gelditu zaizula. Bai. Bale, hori inbiar dezuna da, bai, lau pusketetan in, eta atxeakin sartu, piperrakin batea. Vale. Bale? Hemen horrelaxe, eta hemen hirugarrengo bat. Oso ondo. Bueno, eta gai ez aldatuz. Zuek adibidez, eguraldia matena izatenian, atzian dakazue mapa guztia preste, o mapa hori aldatzen juten da, o nola moldatzen zatea? Bueno, badaukagu plato bat fisikoa dena, eta beraz pantaiak dauzkaguna, eta pixkat errezagoa, azkenean ikonoak eta dauzkagu pantaila fisiko batean, baina gero bai kroma daukagu, dela pantaila berde bat, bertan ez dugu zer ikusten, baina bi telebista txiki dauzkagu, eta bertan ikusten dugu nola geratzen ari den gure gorputza pantailaren aurrean. Eta oitzea da, ez da kontu hain komplikatua, baina bai, lehendabiziko aldian, pixkat impactantea da, baina, bueno. Gu adibidez, juten gaienian, grabatzea historias abokados, jute gehala herri-zerri, bakizue igande arrazaldetako saio hontan, eta beti esate jo zuek bezala izan berdezuela. Zeratikan, zuk esplikatu atzian dakasuna, baina ez eman buelta. Ez dela kamara begiratu gabe. Eta gu beti esate in eguraldiako pertsona bezala. Bale, eta ordu nola iten da. Hankakak gehiagin moitu gabe, baina hor, beti gorputza horrean. Bueno, nabiziko egunetan pixkat ikusten da, ez pixkat begiratzen igarela, baina gero ja, hirugarren ultik aurrera ja oitu. Ja, aurrea, ez da? Bueno, hemen txedakatena da, nik biardetena guantxe da birringailua, lehen dabiziko emulsioa jarriko deu martxan, eta baitu. Lagundu ingo jazu pixka, bale? Ja, baitu, hemen beti, maionesakiteko garaian, bildurri gabe botatzen dut olilua, baina guain gorringokin bakarrik ingoten ez, baitu, hemen txe, nahi nun hor, baina hemen txe ingoet. Baitu, hiru gorringo korrea xe botako ditut. Nahi nun barillakin baina esan detez, ingoet turmisakin, eta hola ber, lehenengoen atatzen zaiten, zera barillakin baratzuri hauek ezin goitut birrindu. Eta orduan, ingoetena da, bertara gota, bestela inberko nun aurrena morteron pixkat birrindu baratzuriak olioakin, eta gero bota guztia. Baina guen horrela zen moldatuko geha. Orduan, ja baratzuri bota ditut. Lagundu ja zu benzedez pixka. Zuk heldu hau, ni birrintzen jungo naiz, eta zu pixkanaka botatzen jun biharzea, bale? Botako galtza pixka bat, eta pixka gehiore bai. Horrela xe. Bale, eta ni jungo naiz ematen, eta zu botatzen, bale? Pixkanaka, lio fin ba bota behar dezu, Bueno, eta horra izatenian, esan dezun bezala, kostatzen zaizuela, baina ja ikasten dezu, ja badakizu gutxo gara nunda hon zer, ezta? Bai, bueno, batzutan ez nakoa, Bale, nahiko? Begiarekin pixkat begiratzen duzun, ondauden, baina bai, dagoeneko ohituta gaude eta ez da nabaritzen. Ez dakigula batzutan justo non ikusten ari garen, baina bueno. Bueno, hau ikusezu, Ja, montatu zaigu. Beitu, laberdegu oso poltolo eta ez oso ligero, bere puntxuan, ikustezu nola da hon? Oso ondo, beo arraian gainean jartzeko napa txiki bat, eta txukun gelditzeko. Bueno, eta hau ja urreatuta konezia dana, jungo geha San Adriana, eta ikusiko zu, basaranak arrapatzea jungo geha, eta gero egun gogo patxaran egingo igual. Ikusi. Kaixo Joseba, Andoni naiz. Gaur, San Adrianen gaude, Hijos de Pablo Esparza bodegak daukan basakana plantazio bat ikusten. Hijos de Pablo Esparza sortu zen 1872an Faltzesen. Fetxaietan Faltzesen erromes bat gaixotu eta Esparza familiak bere etxean hartu zuen. Sendatuta gero, bere eskerrak ezagutzeko eman zien anixan formula bat. Eta orduan hasi izan Pablo Esparza egiten anixa eta jarri zion izena Anix Pablo Esparza. Handikan 12 urtea kolera brote bat izan duzan Faltzesen eta pentsatu zuen Iruña aldera jutea. Eta erosi zuten Bilaban terreno bat eta oraindik han segitzen du bodegak.
Bodegak 100 urte egin zitunean, pentsatu zuten beste produktu bat ateatzia, eta orduna atera zuten patxarana, basarana. Hemen dauzkagu 3 hektarea basakanena, eta sesman beste 3 hektarea. Eta aurten gutxi gora bera 30 tona jasoko ditugu. Aurten ere usta nahiko ona daukagu. Herriberako klima da aproposena basakanentzako. Zatik behar da, batez ere loratzen nahi danean, eta frutua egiten hasten danean, oso txikia danean, gelik ez izatia. Plantazioa ikustera joango gera. Florazioa aprilaldean izaten da, eta ja maiatzeako ja hasten dira ateratzen aurreneko basakana txikik, eta gehor ja ikuste dugu ze kantitate izango dugun jaso behar den momentun. Basakanok ekologikoak dira. Ez dugu bat ere produktu kimikorik erabiltzen, mantentzeko, eta gainera dauzkeu erlantzak polinizazioa laguntzeko. Jasotzeko momentun daude, eta ikusten dezuen bezala, zuhaitzak dira arana enborrak, eta txertatzen zaie, injertatzen zaie, basakana silvestreen txertua. Arana eman beharren, basakanak ematen dituzte. Normalian makinakin jasotzen dira. Liberadore bat bezala da, eta eroritzen dira, eta lurretikan jaso, eta ondo garbitu, eta ultrakongelatzea ematen dira, eta ja hortikan gure bodega kamara sartzen ditugu. Eta guk patxarana egiten dugu macerazioen en reposo. Eta litro bakoitzeko 250 gramo basakana sartzen ditugu. Eta ateatzen da gure bodegako produktu estrella. Patxaran basarara etiketa negara. Mundun daon patxaranik sarituena. Plantazioa ikusi dezue, eta hain jungo gera gure produktu bukatuta nola geratzen da. Hemen daukagu basaranatik eta beltza ja bukatuta. Produktua bukatuta ikusteko basakanak hartu eta anisaduan sartzen ditugu 6 hilabetean. Anisadu horrek dauzka 29 grado. Mazerazio prozesuan basakanak 4 grado jatizkio alkolai. Bueno, Joseba, eta bukatzeko kopatxo bat hartu beharko dugu. Ikusten dezue, ze kolore gorri intensoa daukan. Nerekin dago Pablo Esparza, bodega honen 5. generazioa. Ja nola bisita bukatu deun, aprobetxatzen dut, Joseba konbidatzeko nahi zuetenean Bilabako bodega ikustera etortzeko. Eskerrik asko eta agur. Eskerrik asko, agur. Aupa, Andoni, eharra, patxarana, gauza honaek, Ez asko eateko, Gauza tamainan behar dia. Resaka hundia usten. Resaka hundia usten, asko eaten, bai. Baina patxaran txiki bat hortxak, ondo sartzek, Bat baldin bada, bai. Zuk, zui irundarra zean, ezta? Bai. Eta han tokatu zaizu, patxaran ere... Osoikoa da. Osoikoak, ezta? Bai, San Ferminetan eta... San Fermin salia zea, bai? Oso. Gainera San Ferminetan gastronomikoki, mugimendu asko dago, amaiketakoak eta osoikoak dira, eta asko disfrutatzen ditu lagunekin eta... Dudik, gabe, urrengo urtean, ja, behin-behineko baten... Jasoze pulamentuak initean, ezta? Bueno, hemen jarriko den diguain, bai, batzu jak prejituko deu, eta patata chips batzuk ingo deu, bai. Bueno, patatas paja ingo deu. Zuk ingo dezu zuritu, eta geho nahi pasa, bueno, nadazu elkarrekin ingo deu, baina finak moztu behar ditugu, bale? A ber, hemen zuri gailua, hause bea, heldu, eta zuritu. Eta nik hemen txingoetena da, bueno, igual hau dotore jarriko eta. Hau dotore jarriko eta, esan deu 5 minutu bakarri sartuko deula labian, baina ja prestutziko eta. Azkenengo 5 minututan sartzeko. Eta dana ez dia izango iragarpenak eta eguraldia eta olako gauza, ez egiten dezu momentu libretan. Nola pasatzen dituzu zure egun libriak? Ba, esango nizun, eguraldi mapak begiratzen, baina ez, plan oso simpleak, lagunekin egotea, seriak, filmak eta ikustea, eta gauza oso simpleak, bai, gara gordo batzuk hartza lagunekin, horrelako planak egiten ditut, baina, bueno, natura bisitatu ere bai, eskursioak eta, baina orokorrean kontu oso zukaldatu ez, hori ez dut egiten, ikustezak ezun modu. Ondo moldatu haizi, oso txukun, egia esan bitu, oporratu dut, dago kistona, bitu, zure mongo oporratzeko ere bai, agar gustatzen zaizun, bitu, horrela zi, pixkat, dastatu. Hori daka baratzuria, oliotan prejituta, eta indegu gorringokin bildu, Oso ona. Oso ona gelditzea. Potxolo, guain hemen dakau grilla prest,
eta ingo deuna hor sartu. Baina esan dizuten bezala, azkenengo 5 minututan. Jau, listoak hau. Hemen, hau, berotzen jarriko deu, eta ingo ditugu patatak martxan jarri, eta baratzuri freskoa bai. Hordi, ez juten zean oporreta, o beste ruralde batea, o noa baitea, azkenian beti hango giruak galdetzen, da hango historiak, eta... Bai, beti batez ere hori, klima nolakoa den, herrialde ezberdinetan, eta begiratzen dut, kontsultatu egiten dut, eta batez ere hori, eguraldi oso nahasia baldin bada, ni nahi dut leku egitara jutea, oso eguzkitsua eta urte osoan zehar eguzkia eta temperatura oso konstanteak diren lekutara jutea baino, ez? Baina, Ze klimak entzunditze izu nun da, beste fenomeno espezialen bat gustatuko zitzaizuna, buru belarri pixka gehiago ikastia, o bertan eotia. Buruan daukat, betidanik eta jun behar naiz, alik eta lehen, Karri patata. Islandiara. Bai. Bertan, bai, sumendiak daude, lurrikarak daude, baina baita, borraskapia pasatzen dira handik, eta elurra, izotz kobazuloak, eta, naturalki, oso herrialde interesgarria da. Vale. Eta ara jutea jo nahi dut, baina, ea sortatzen den aukera. Ona. Bueno, guain, ni patata, zuritu ezu, ni jungo egiten, zeptin fina eta zu jungo zea guain emulsioa piperran egiten. Vale. Eta horrengo deuna da, beitu, hartuko duzu kilore olioa, birrinduko zu leno bezala dana, leno nik indeten bezala gorringokin eta batzuekin, aurrena birrindu hori, olio pixkatekin bakarrikan, eta gero jungo gainuntzeko botatzen eta emulsioa prestatzen, bale? Vale. Ospinare bai, txorrito txiki bat, bale, nahiko, eta ingo deuna da gatzare bai botako jozu. Bota jozu gatza. Vale, zenbat? Prat, oza, pixka bai, botako jo un olio danak gatza bihar du, orduan pixka gehiago botako jozu. Bale, eta hemen iteko, behitu. Honekin nahikoa, ez da? Bai, Beste bat. hobeto da gutxi bota, gio pixka gehiago bota berba dio, botako Vale, dio, bale? Gio primera. gastatuko dugu eta botako dio pixka gehiago. Primera. Islandian hor dago fenomeno bat oso berezia dana, la aurora boreala, o nola, euskeraz ez dakit nola esatean, la aurora boreal, no? O nola ditzen da? Aurora boreala, eta Vale. gogo handiak dauzkate hori ikusteko, fenomeno hori ikusten batez ere, latitude altuetan, iparpoloan, egopoloan ere bai, eta fenomeno oso kuriosoa da, ikusgarria, nik oraindik ez dut ikusi, baina gogo handiak dauzkat ikusteko. Nik igual gabon hauetan dakat ideia juteko. Ah, bai? Bai. Zurekin jungo, naiz? Gonbidatuta dago. Idea da gabona pasa, errege pasa, roskoiak eta bukatu, Beroki potoloa eraman marko duzu, beroki potolo eraman berkoet hori seguru. Eta ez dakit, ibiliko naizen renoen gainean, edo zerren gainean, a ber si itxura. Pixka gehiago botako jo Pixka olioa, gehiago? eta guain pixkanaka botatzen, eta behi-behian jarri, behi-behian, bestela moztu alda. Vale, beste pixka botako jo. Vale, hori dana ondo birrindu, eta listo. Eta hori adibidez, nik jakiteko, zuku ulertuko zula gehiago, noiz harrapatu aldeto hori ondo, noiz ibili behar naiz tentuz aurora hori harrapatzeko, hori alda jun eta ez ikusi lasai asko, ez da? Bueno, agian komplikatuena eguraldi egokia edukitza, odeirik ez egotea hori ikusteko, baina bestela neguan bada azarotik izut martxoraino, aukera daude aurora ikusteko, beraz. Abenduan joten baldin bazara, aukerak izango dituzu. Bai, zenbat aldiz gertatzea fenomeno hori urtean? Oso erresa da ikustean, esan diez dela erresa ikustea, ez da? Erreza berez bada, baina askotan esaten zudan, eguraldi txarra baldin badago, odei asko baldin badaude, ezin izango duzu ikusi, baina... Igual izpiren bat ola moretxu bat, eta Hori baino da, ezi bai. ez argazkitan ikustean... Hori da. historiak, Bai, ez da? argazkitan beti oso Bai. ikusgarriak dira, eta gero agian fenomeno ikusten zu eta beste moduko. Bueno, hori nahiko ni ustet, Vale. Eta zergatik ematen da zehazki, zergatik gertatzen da hori? Oso fenomeno fisikoa da berez, batetik behar duguna bada eguzkiak emititzen dituen partikula kargatuak, horiek lurrak sortzen duen eremu magnetikoarekin sartzen da kontaktuan, eta behin hori gertatuta, atmosferan sartzen direnean partikula horiek, oxigenoarekin, nitrogeno molekulekin, bertan erreakzio batzuk gertatzen dira, eta argia, fotoiak emititzen ditu, eta fenomeno hori sortzen da. Nahiko fenomeno komplikatua da saltzeko, baina oso kurioso. Eta adibidez, beste fenomeno bat guk hemen ikusten deuna, eta asko saltzen deuna, eta mundu guztian, ostadarra. Ostadarra, nola sortzea ere bai kolore horiek, eta beste kolore hor zeruan, derbe... Ezinbesteko bada alde batetik euria egitea, kantak, euritanten tamainak, garrantzitsua da fenomeno hori emateko,
eta gero bizkarra ematea eguzkiari. Horrela eguzkizpiak gure atzetik pasa, eta justo euri kortina horretan talke egiten dute eta sortu egiten dute fenomeno. Hori askotan bikoitza sortzen da gaina. Vale, eska ezinezkoa da zuk ostadarra ikusi eta aurrian eguzkia batia. Hori da. Vale. Beti bizkarra eman bat zaio eguzki. Vale, gauza ona. Egia da, gertatzen dana da, ikusten desunien, zoazela bere gana, eta bea beti aurreak adijoala, ez da? Hori da, inoiz ez da iristen. Eta, kurioso da zen, bi pertsonek ez dute hortzadar berdina ikusten. Azkenean, tantak beren posizioaren ondorioz, ezberdinak dira, ez? Orduan, ez da berdin, hori kurioso da. Ados. Meteorologian fenomeno pila daude, baina ni asko gustatu egiten zaizkite ekaitz hodeiak, cumulonimbus deitzen dira. Cumulonimbus, hola, kiston pegote potolo gazteatzen diren agora, no? Eta gainera, uden ikus daitezke nola txikiak hasten diren, eta gero gutxinaka, gero eta handiagoak bihurtzen dira, konvekzio korronten ondorioz, justo horren konvekzio korronte batzuk sortzen ari. Fisika sukaldean ere bai daukagu. Bai, ematen da sukaldean, ez da? Hori da. Bueno, hau hemen sartuko dira, a ber, kurruskari bezala gelditzen zaino, bentsatola morenito antzea gelditzia. Zenbat denbora jarriko dugu. Betu, esan dut bost, baina nik uste 3-4 minutuan listo hongo ala, Primeran. Beti arraia gustatzen gaina puntxuan ateatzea, eta nahi hoet gutxi indatea, asko inda baino. Baina, bueno, hori bakoitzan guztua da. Egia esan, alda arrai hori gordini jan. Osa, xuxi bat ingo bagenun, gainean alko genuen gordini jan. Ni aragia gustoko dut oso egina. Oso egina, Bai. Beraz, 5 minutu. Odola gutxi, no? Odolik ez tezu hori da. gustatzen guztia. Vale. Bueno, eta jake aldetik zein dira zure platerrizarra, ze gustatzen zaizu jateko? Nafarroako janari tipikoak tomateak, piperrak eta asko gustoko ditut. Niko, hemengo janaria. Hemengo historia. Bai. Ez naiz oso janari orientalak eta ez zaizkit asko gustatzen, baina bueno. Eta guain, zaizeala eguraldia ematen TV-en, Madridea jun berzea horitea, omendikan egiten dezu, o nola moldatzen zera? Madrien egiten dugu, eta, azarotik aurrera bertan egon naiz berriro, eta, bertan pixu bat daukat, oinez telebistara jun, nintzako hori oso garrantzitsua da, ez? Azken finean, presaka baldin bazoaz, azkenean ez da berdin, ez? Eta, oso gustora. Bikain. Bueno, hementxe, gukia dana prest dakau. Inbiar deuna da. Gatza pixka bota, hemen dakaula. Hori dastatu aldezu, abertzemuz gelditu zaizun. Gastatuko dugu. Gastatu. Hengo toko jo gatza pixkat, patatei puskat, patatak. Ze? Oso orna. Eta arraia egongoa, listo, jau usai batzu gehi diateatzen labetikan, Araitz, earra. Hau pixkat txukundu. Eta bagoaz plateraratzea gure errezeta. Aurrena, platera okeratu behar dugu. Plater txurila jarriko dugu. Ale. Oso ondo. Hementxe. Patatak alde baten. Gatza pixkatekin. Horrelaxe. Hemen, gainetikan, horro pixkat. Vale, eta nabarroa. Zukaldereak artista bat uste. Bai, de la pista, gara. Naiko zukaldari biltzea, bai, artista nahiten. Eta hau, ai ama, earra itxura da gana honek. Ia badabadu. Ai ama. Eta usaina, Usaina, iru hilarrana, arraiana, batzujana, dana naztuitu gaurkoan, Bakarrik eona daude, lagunak. Bueno, hemen digan hartukoet, haulen erabilitela jartzeko mentxe. Aber naiz errabiar, Bi hauek erabilitut puestu. Hemen digan hartuko ditut. Horrelaxe. Eta, ditu, hemen txedakau. Horrela edo horrela. Horrelaxe. Hemen txe. Bat. Alde batetik. Bi. Berezil pixkat. Hori da falta. Hori etxe hontan ez, mesedez. Horrelaxe. Eta amaitzeko goiara hundi bat hartuko dut. Hemen dikan. Eta jarriko jo, piperran hemen pixkat horrela. Bat. Eta bi. Eta horrela, tanto bat diteko. Eta da ezta, hemen txeakau. Arnaitz. Haze itxura. Azteko eta behin, mila esker. Eskerrik asko, Joseba. Hemendik aurrera ezin esan ez dakikela sukaldian iten, Hortik aurrera pizkatu dio. Hoide. Eskerrik asko zuei ere bai horri izateatik, eta hemen txe, bihar izango gea baitare. Ondo izan lagunak, arratzalde hona pasada.